prestetago goguakin, ez da, eguna pasatzeko. Zaiatu gondaiz disfrutatzen finala, baina uste zaila izango dela. Momentu horritzapen da gauza asko torru ez eskiburura, baina usten dute ideia disfrutatzea dela. Fua, imaginatu ere ez nuen nengo, olako amaiera bat eukitzea ez. Azkenean hainbeste urte eta gero ibilbidea tontorrien bukatzea, txapelketek importantienean finala jokatzen eta final polit baten aurrian, nik uste dute imposibili izango litzatekeela asmatzea. Ez da berdina lesio batekin erretiratzea edo nik aukeratu duten bezala ez, izan dela frontoi bakoitzean agur bat itia, minitur txiki bat indetela. Eta orduan, bai momentutan unkituta gatzeala frontoi bakoitzean bukatezulako, baina baita ere denbora matizu digestionatzeko bukaera datorrela, ez? Da poliki-poliki amaiera dator, eta hau da azkenengo partidua, saiatu disfrutatzen eta enbaitza laguntzen badu asko zer hobeto. Saiatuko naiz txapela hartzen, baina nik usten dut egun hori disfrutatu nahi dutela, nire jokiko nena eman kantxan eta oroitzapen oso politxakien bukatzea txapelketa. Bueno, nik uste final gogorra izango dela, ez? Segurazki aritz zaiatuko da atakatzen bere errematiekin eta gu zaiatuko geha gehien bat ibarluzeari atakatzen. Haber, sekulez da erraz asmatzia, noiz da egun egokia bukatzeko. Igual aurreko urtien zan, hobeto ibilin zala, okerro ibilin zan nik uste eta urtean ondo nabil. Zeintzen urte hobia bukatzeko, ez? Hori oso zaila da esmatzea, nik uste aurten aurreko urtean baino maila hobi eman detela, eta nik uste emandako mailakin bukatzea posikan, nik aukeratutako egunean, urtean, eta nahi duten bezala ezin diot gehi eskatu. Genian lesio bategatik erretiratzea, nik uste hori izango ala oso pena edo penakin bukatuko zu, ez? Kantxetatik ezin dezula erretiratu, ez? Nik aukera daukat, final batean jokatzen nabilela, maila hona ematen nabilela, luze urte gehiago galkon ditula jokatu, beti hor geratuko da zalantza ez, baina nik uste momentu egoki aukeratu dutela lagatzeko. Nik uste dut jokatu dituten txapelketa guztietan, emaitza osoan alortu ditutela, irabazi asko, galdure bai, estatu batutako ibilbidea, nik uste lesioak ere asko errespetatu diela urte guzti hauetan, eta aukera izan dutela txapelketa dana jokatzeko. Orduan, ezin diot gauza gehiago eskatu nire ibilbidea.